Eta, bueno, euskera gitxi entzuten zan. Baina dana dela hor, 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 baina dana dela elkartuta, ezta? Baina, doña Aurora, que está señorita Aurora, guretzako, nik ez dakit politika aldetik zelango pentsakera izango beban, suposatzen du regimena zela izango zala, ze epokaretan, puesto horrek, esku horretan egozan, baina dana dela euskalduna zan, eta euskal zaletasuna handia ukan. Eta berak asko lagundu ninduan, erderaren arauak eta ondo ikasten, eta lehenengo euskarazko kantak etxetik ikasitakoatik beragaz ere ikasi genituen, aula aretan, ezta. Eta gaur egun tontokeri bat emoten dabe, baina ez darako Sagarra Manza, nahi, Quetzakal, Carbon, Mujer, Andrea eta hombre gizon, bueno, han egozan gehienak, ezekien hori, baina hori ikasteko modua izan zan, ezta. Bai, nitzako oso importante izan zan persona hori nire bizitza,